gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotsua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ta aldatzea biharko kontuetan. Gaitu aspertzen, hotxakitzak eta kesak jendearen nahoetan. Esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, zaborrokak balioak baztertuta biharko kontuetan. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotsua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ta aldatzea biharko kontuetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Hau da gure mundua nahi dutenen modu,